Gaurkoan, Arteako basoan bildu gara Euskal Herri osoko ekintzaileok. Herri mugimendu askotatik atoz eta batzen gaituen zerbaitengatik gaude hemen. Mundu hau errotik eraldatu nahi dugu. Arrazoi beragatik izan ginen gutako asko 2018ko irailean Zubietan, iraultza txikien akanpadan. Antolatzeko, elkarrelikatzeko, konspiratzeko, gozatzeko, mobilizatzeko. Ariketa hartan ehundutako konplizitate eta afinitateek sortutako txingarrek piztuta jarraitzen dute, eta sugarren gose dira. Azken urtean, bizi izan dugun pandemia eta bere baitan eman den ofentsiba kapitalista baldeka da bete urri izan dira. Herri mugimenduak asko sufritu du, hainbat kontu kaltetu dira bidean. Dena dela, bizipen honek borrokalarion ondare historiko preziatu bat ekarri digu lehenengo lerrora. Elkartasunaren balioa, alegia. Bidea elkarrekin egin nahi dugulako gaude gaur hemen. Ez dugu berdin pentsatzen, baina badakigu elkarturik eraginkorragoak garela. Elkar elikatu nahi dugu eta geure lubaki propioetatik haratago begiratu nahi dugu. Iraultza txikien akanpadaren bigarren edizioa antolatu dugu ororen gainetik herri mugimenduen topaleku izateko. Ez dugu aurrez prestatutako bide horririk aurkezteko. Ez da ziurgabetasuna behin betiko argitzeko erantzunik ere. Erantzunak baino, galderak plazaratu nahi ditugu. Eta horien inguruan elkarrekin hausnartu, elkarrekin borrokatzeko eta elkarrekin eraikitzeko espazio komuna nahi dugu. Euskal Herriko militante denak abuztuaren 25-tik 29-ra Arteako basoan ospatuko den iraultza txikien akanpadara gonbidatzen zaituzteko. Piztuko dugu sua?